Otsailaren 9an larunbatarekin Nafarroako bertsolari txapelketa abian jarriko da. Gaur urari buruz gehiago jakingo dugu Ander Perezen eskutik, bertsozale elkarteko koordinatzailea. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi, ja asteko txapelketarekin, bai. Aste honetan egun gutxi batzuk falta dira. Hori da, larunbatean abiatuko da Nafarroko bertsolari txapelketa, hasia da berez aurrekanporaketak egin zirelako, eta gu ere aspaldiari garelako hortan lanean, baina txapelketa bere horretan larunbatean hasiko da, eta 2 hilabetez luzatuko da. Herriberan. Bai, Tuteran hasiko da, hain justu, larunbatarekin, eta guretzako hori ere, bada apustu eta aldi berean ore ederra, ez? Bertsozale elkartea aspaldiari da txapelketa Nafarroko eremu geografiko ezberdinetara edatzeko apustu horretan, aurten esango nuke sakondu dugula hortan, eta ikusten den bezala saioak Nafarroko hainbat eremutan izango direla, eta injustu hasiera Herriberan ematea eta Tuteran emateak ere bazuen bere garrantzia. Aurten Tuterako argia ikastolak antolatuko du Nafarroinez eta haiekin ere izan gara elkarlanen, eta horrek denak sortu du halako egoera edo giro apropos bat, txapelketarian hasiera emateko, eta pozik gaude horrekin. Azkenean ere apustua euskararen alde ez, eta ikusten da Nafarroa osoko geografian. Guretzako aurtengo txapelketako irudian ere saiatu gara nolabait Nafarroako aniztasun edo kolore askotako Nafarro horiek islatzen, ez? Eta horiek denak nola sartzen diren Nafarroa bakarrean, ez? Guretzako txapelketa eta bertsogintza bada, bertsoa Nafarroa osora zabaltzeko modu bat, baina batez ere euskara eta euskal kultura Nafarroa osora zabaltzeko bitarteko bat, ez? Eta guk horrela ulertzen dugu txapelketa, eta horregatik ere, saioen antolaketan, eremu eta zonalde geografiko ezberdinei garrantzia ematearena. 8 saio izango dira. Hori da, Tuteran hasiko gara, esan bezala, larunbatarekin, igandean bertan Urdazubin, izanen da 2. final laurdena, 3. final laurdena Iruritan eta 4. Lizarran. Horiek final laurdenak, hortik pasako ginateke final aurrekoetara, 3 izanen dira, Atarrabian, Etxarri-Aranazen eta Lesakan, eta azkenik finala martxoaren 23an Iruñan Anaitasuna kiroldegian. Ez da gutxi, Ez, azkenean parte hartzaile kopuruak zehazten ditu saio kopuruak, urtetik urtera aldatzen doa, eta badakit adibidez duela 2 urteko txapelketan 9 saio izan zirela, aurten 8 hala tokatu delako, baina kopuru eta egitura bere txutan mantentzen gara, ez? Final laurdenen fasea, final aurrekoak eta finala, eta iruditzen zaigu txapelketa tamaina polita dela, eta esan bezala eremu ezberdinetan ere izateko haina saio baditugu, eta horrek ere ematen digu aukera zabaltzeko. 30 bertsolari apuntatu ziren. 30 bertsolari eman zuten izena txapelketan, baina duela 2-3 aste egin ziren 2 aurrekanporaketa, eta hori urtero egiten dugu txapelketaren ataritan, txapelketan lehen aldiz parte hartzen duten bertsolariekin. Kasu honetan haiekin baterari izan ziren duela 2 urteko txapelketan azken 6 elkatuak izan zirenak, eta haiekin guztiekin, 12 bertsolarekin guztira jokatu ziren 2 kanporaketa, eta 6 pasa ziren aurrera. Beste 6 beraz bidean gelditu ziren, eta beraz, hor zehaztu zen 24 bertsolarien zerrenda hori, ez? Horiek dira, hain zuzen ere Tuteran hasiko den ibilbide honetan hariko diren 24 bertsolariak, txapelketan hariko diren 24ak. Eta nolako prozesua da guzti hau antolatzea? Prozesu luzea da, ez? Azkenean, orain hasiko da txapelketa bera larun bat hontan Tuteran esan bezala, baina honek baditu atzetik hainbat laneko hilabete, ez? Izaten da azkenean parte hartzaileen kopuruak markatzen du egitura bera esan bezala, baina hortik aurrera erabaki behar izaten da ze herritan saioak egin, ze aretotan, ze modutan, horrek guztiak eskatzen du koordinazio erabateko bat, bai udal eta mankomunitateekin, bai tokian tokiko bertso eskolekin, baina bada jendea hontan lanean ari dena, eta gainera esango nuke txapelketak ere baduela helburu bertsolaritzaren inguruan hemenka lanean dauden eragile eta pertsona guzti horiek elkartzea, ez? Eta ekosistema hori elikatzea, eta esango nuke zentzu horretan ederra dela, 30 bertsolarik eman dute izena, baina haiekin batera badira 15 jartzaile, badira 7-8 epaile, badira 10 eta 10 bolondrez laguntzeko prest, eta hemenka antolakuntza lanetan laguntzen ari direnak, ez? Orduan, hori ere bada txapelketaren ezaugarrietako bat eta helburuetako bat ere bai, eta gu horrekin ere oso pozik gaude.
ohitutak zaudete gainera sarean lan egitera, hor daude bertso eskolak, ez? Bai, guk beti esaten dugu, txapelketan islatzen den hori, eta nolabait txapelketa bada, ez? Bertsolaritzaren ikusgarritasun foko maksimoa esango genuke Nafarroan 2 urtean behin egiten den hori, baina guretzako horre egiten dena eta hor ikusten dena ez da berez sortzen, ez? Badu aurreko oinarri bat eta horren ondorio da, ez? Guretzako oso garrantzitsua da Nafarroko Bertsozale Elkarteak transmisioaren eremuan egiten duen lan hori, ez? Batetik hezkuntza arautuan, eskola klase arruntetan esan dezagun ikastetxetan egiten dena, hor garatzen baita programa bat hezkuntza departamentuarekin eta udal eta mankomunitateekin elkarlanean, eta hor 2500 ikasleari dira momentu honetan Nafarroan bertsolaritza edukia jasotzen, eta gero, bada eskola ordutatik kanpo bertso eskolen sarea, zuk esan bezala, eta hor, badira, kasuntan 50 talde Nafarroan eta 350 lagun inguruari direnak bertso eskoletan bertxotan trebatzen, edo, bertsolari izateko pretentzioarekin batzu bai, beste batzu besteria bai euskararen ahozkotasuna lantzen eta euskara modu jostagarri batean erabiltzen, ez? Eta guretzako ongarri horrek guztiak edo sare horrek gero baimentzen du edo horren ondorio da gerora plazan ikusi ahal izatea bertsolariak. Guzti horren emaitza esan daiteke orduan, edo hor taularatuko dena, ez? Ikusten da hor lanaren... Bai, hori da, guretzako ez da berez sortzen den zerbait, baizik eta plazan eta bertso saioetan eta txapelketetan eta herrietako bertso jaialdietan eta ikusten denak azkenean badu oinarri bat, ez? Eta badu horren aurreko lan bat eta da transmisioaren eremuan egiten den lan guzti hori. Sarea eta gainera esan bezala Nafarroan zabala eta anitza dela. Bai, eta txapelketarekin egin bezala, esango nuke transmisioaren eremuan, bertso eskoletan, hezkuntza arautuko programa horietan ere bai ari garela, ez? Gutxinaka Nafarro osora edatzeko apustu horretan, gutxika pausuak ematen, bertso eskolak, gainera, Nafarroan kontuan hartu behar da urteetan eta markadetan bertsolaritza oso sustraitua eta ia oso mugatua egon dela hainbat baiaretara, Bortzigitara, Baztanera pixkat, Malerreka inguru horietara, eta Leitzaldera, baina oso mugatu egon da, eta esango nuke azken urteetan bai txapelketa dela horren isla, baina transmisio arloan ere, bertso eskoletan, irakaskuntzan, ikastetxetan ari garela ere pausuak ematen Nafarro osora zabaltzeko eta edatzeko. Eta jendeak erantzuten du. Bai, horrekin oso pozik gaude, azken finean, ikusten da bertsolaritzak baduela bere oinarria, antolatzen dela jendeak erantzuten duela. Esango nuke gainera txapelketa izaten dela bide bat, bertsozalea denarentzat, argi eta garbi zita garrantzitsu bat da, baina ez denarentzat ere, edo agian bertsolaritza inbeste ezagutzen ez duenarentzat ere izaten da, ez? Askotan lehenbiziko kontakturako bide eder bat, eta zentzu hortan espero dezagun aurtengo txapelketak ere laguntzea hortan, ez? Bertsozalei plazer eta zita hori eskaintzen, baina bertsozalea ez denari ere bertsolaritza ezagutarazten eta hortara hurbiltzeko aukera ematen. Orduan lehendabiziko hitzordua larun batean? Hori da, larun batean, 5:00 Tuterako musika eskolan. Han izanen dira Aimar Karrika, Eneko Fernandez, Alazne Untxalo, Mikel Lasarte, Joana Ziganda eta Sahatxka Lasatorre, 6 horiek. Ederki, eskerrik asko Ander gurekin egoteagatik, egon izanagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, hurrengora arte.